Aritzek eta Leirek erdika bota dute, Joanek eta Amaiak ere bai. Kontutan izan, launa korte emandako, beste lau korte trontzan egin behar dituztela. Gogoratu, enborradorrak eta ondo hemen, beste launa korte eman behar dituztela trontzan. Berruta bost ontzako, lau korte. Eta Aritzek, jugatu dute lehenbizi. 12 minutu eta 14 segundu. Amaiak eta Joanek ere, jugatu dute. Amaiak eta Joanek, 12 minutu, 53 segundutan. Eta Leirek eta Aritzek, 12 minutu, 34 segundu. Beraz, diferentzia handik, behatzi segundon diferentzia. Orain, pixka eta arnaz hartu, eta launa korte, eman beharko dituzte trontzan. Txapaz, hor, txapaz, eman, oaindek, bigarren kortea ere bai. Amaiak eta Joanek, hirugarren mila, nik uste leko arantza hori atean nahi dutela. Leirek eta Aritzek ere bai. Lasai, hortxe bukatzen,